Beskoitzeko ikastolako gurasoek elkarretaratza egin dute goizean prefeta herrira etorri dela baliatuz. Ostiralera arteko denbora eman diote herrikotxeari bilera bat antolatzeko eta prefetari esku hartzeko eskatu diote. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen orenera. Gaur aktualitate puntu nagusia hemen dugu beraz Beskoitzen, baina baita muga inguruan ere. Gobernu frantsesak alerta terrorista indartu du eta ondorioz kontrola jarri dituzte berriz mugako zenbait pasabidetan. Nerea Olaso. Kontrolak itzuli dira berriro mugara, ikusten duzue poliziak jendarmeak berriro Hendaia eta Irun arteko zubi hauetara itzuli dira, gogoratu behar da, ostiralean arrasen izandako erailketaren ostean eta egungo testu ingurua aipatuta Elisabeth Borne lehen ministroak esan zuela atentatu larrialdi maila gorena ezarriko zuela eta ondorietako bat beraz mugetako zaintza areagotuko zela eta ikusten duzue, hauxe ondorioa hemen berriro itzuli dira polizia kontrolak, gogoratu behar da, joan den astean Pirineo Atlantikoetako prefetak esan zuela urriaren 30 goiti berriro ireki ahal izango zirela, iparralde eta hegoalde artean oraindik ofizialki itxita jarraitzen duten lau pasabideak, baina orain ikusi beharko da beraz erabaki honekin eusten zaionala ez eta herritarrak berriro kezkatuta hemen autoilarak berriro autoilara luzeak berriro sortuko ote diren beldur dira eta kezkatuta baita ere hemen kontrol poliziala berriro areagotu egingo omen delako. Julien Charles, Pirineo Atlantikoetako prefeta, Beskoitzera etorri da goizean, emazte laborarien nazioarteko egunaren karietara. Eta bisita hori baliatuz, herriko ikastolako gurasoek haien egoera azaldu diote. Elle montre vraiment l'importance des ikastola ici, monsieur le préfet. Herrikotxeak eraikitzeko baimena ukatuta, bilkura eskatu diote Fabien haien sauzapezari, baina isiltasuna nagusi da momentuz beste aldean. Je connaissais pas le fond du dossier, j'en avais entendu parler, bien sûr, j'avais compris qu'il y avait une difficulté, mais... Prefetak esan du, ez zuela afera ezagutzen eta bitartekari lan egiteko prest agertu da. Baionako suprefetarekin batera, atera bide bat lortzen laguntzeko prest, alegia. Berri on bat bezala hartzen aldugu, zenta denadan orain dela 6 hilabete ez dugu berririk herriko etxearen gandik. Pentsa, herriko etxeak ez du itzordurik emaiten sehaskari. Pentsa, zen nahia duten ikusteko gure ikastolan herrian. Men zoin herriko etxe ez da kontent eskola bat, ikastola bat eskoalegian baduelaik. Nok gaur egun ikusiz ze demografia dugun, nok gaur egun ezezatzen ahal duen olako proiektua diakinez sehaskak bera finanzatu behar zuela osoki. Nok! Eta ostiralera arteko epea mandiote herrikoetxeari bilkura bat egitea onar dezan. Soeten dugu epea. Eta bestenaz argiki sehaskak erranduen bezala, ez gira gu Beskoitzeko ikastolako buraso gisa bakarrik izanen, banan sehaskakoak, eskualzareak, eskual gizartea, hor izanen da mobilizazio handi bat antolatzeko, estopo bat emaiteko olako politikoari, ez dena funtsean herriko etxeko politika sano bat. Aste bukaeran beraz, ikusi beharko da aferak nolako segira hartzen duen. Bidasoa ibaia garbi ekimena antolatu du Rezikla Birziklatu elkarteak. Mugaz gaindiko gisa honetako lehen garbiketa izan da. Ekimen hau sortu dugu Bidasoa ibaian egoera aurkezteko. Industri eremu batean bizi gara eta hondakin asko ibaian bukatzen dute. Ibaitik eta gero hondartzan bukatzen dute. Rezikla Birziklatu elkartea 3 lagunen artean sortu zuten 2019an. Hondartza eta itsasoan aurkitzen zituzten zikin eta zaborrak kezkatuta elkar batzea erabaki zuten. Bakoitza bere aldetik hondakina jasotzen genituen jadanik. Eta egun batean hondartzan elkartu ginen, ikusi genuen zerrarik ginen egiten hiruak gauza berbera eta esan genuen zergatik ez zerbait antolatzen dugu. Eta 2019ko maiatzaren 5ean garbiketa bat antolatu genuen Hendaiako hondartza txikian, ez handian baizik eta Badiako hondartzan, eta hor 150 pertsona bildu genitun. Harrera ikusita eta jendetza zegoela ikusita, esan genuen zergatik ez honi forma eman eta Rezikla Birziklatu sortu genuen. Zabor bilketak antolatzen ditu, bai ibaietan, mendietan eta
eta hondartzatan, eta zenbait gauza gehiago ere egiten ditugu, eskolatan, umeekin, uraren garrantzia, natura zaintzearen garrantzia, pixkaot saiatzen gara zabaltzen. Gero ere Laidak ere tailerrak ematen ditu, kosmetika naturaleko tailerrak ematen ditu. Bidasoa ibaia garbitzeko lehen saiakera iazko ekainean egin zuten, baina temperatura altuengatik bertan bera utzi behar izan zuten. Aurten, eguraldia lagun, beren ekimena gauzatu ahal izan dute, eta hondakin andana atera dute. Genukan plastikoak, sokak, kable batzuk, baina gero bigarren txanda, bigarren etapa, gurpil asko pisatzen dutenak, gaina, soka luzeak, kableak, eta azkenean hori hartu eta kaian eraman, gogorra da. Lan gogorra bai, baina beharrezkoa, gure ibai eta itsasoan zenbait zabor botatzen dugun jabetzea funtsezkoa bai da, eta maitzak agerian utzi du hori. Azkenean ez da bakarrik jaso, kontzentziatu behar dugu jendia. Eta horretarako gure indarra batu behar dugu. Hegoalde eta iparralde batu behar geha, hartu indarra eta garbitu. Daukagun egoera larria da. Ona ez gara bi egunetan iritsi eta bi egunetan ez gara egoera larri hontatik aterako ere. Baina gauza aldatzen ari da. Badago jende asko oraindik kontzientzia ez duena, baina badago jende asko gauzak ondo egiten ari dituela, keskatua dagoena. Azken finean nahi duguna da jendeak bere ohiturak aldatu ditzan. Ikusgarritasun bat eman, aukerak daudela erakustea eta gure kontsumitzeko modu hori aldatu inbar dugula, ez dugu demorarik eta atzeraka joan behar garela. Beraiek aldarrikatzen duten modura Bidasoa ibaia eta oro har natura gure Bizkarrezur eta etxea baita. Euskoa erabiltzen duten elkarteek haien eguna ospatu berri dute. Tokiko monetak 103aren sistema du ezarria. 100 euro euskotara aldatzean, Eusko elkarteak 3 euro gehiago bideratzen ditu erabiltzailearen gustuko beste elkarte batentzat. Elkartasun sistema honekin errekorra egin dute aurten. Aurtengo emaitza da, kasik 70.000 eusko banatu ditugula lujaldeko 54 elkarteri, eta banantzen den kopuru hori urtero emendatzen da, zirkulazioan den eusko kopurua emendatzen baita, eta hein berean emaitza ere handitzen da. Emaitza jaso berri dute elkarteek. Kasurako, AEK izan da hazkunde handiena lortu duena, 2.500 euskotik gora eskuratuta. Egun, kasik 4 milioi eusko dabiltza eskuz esku, eta Europako tokiko monetarik handienak erronkekin jarraitzen du. Erronkak dira lehenik betiko lana eganen nuke, euskoaren erabilpena garatzea, erabiltzaile gehiago izaitea eta enpresa eta elkarte gehiago sartzea ere sarean euskoa onak dezaten, eta beste erronka bat dugu euskoaren erabilpena garatzea enpresetan diren langileen hilabete sarien parte baten euskotan ordaintzeko, eta horrek ekarriko luke erabilpen askoz handiagoa eta euskoaren zirkulazio handiagoa eta eragin handiagoa lujaldean. Ideia horietan sakontzen segituko dute, euskoak hamarkada bat bete duela kontuan izanik. Zarpai bandarekin amaituko dugu gaurko saioa, Hendaiako musikariak beti prest Hendaiarrak eta inguruko herritarrak alaitzeko eta festan murgiltzeko. Beti zuekin besta, udazkeneko besta handiaren kari, Zarpai bandaren musikak eta doinuak alaiturik. Hau zergatik, berez 2020an, Zarpaiek 50 urte betetzen zituen, festa handi bat zegoen aurre ikusia, baina hori zegoen egoerak ez zuen baimendu egitea. Eta erabaki zen 2025eraino, 55 urte bete arte, itxarotea. Baina Hendaiarrek, Zarpaiek eten zituen festa handi horiek, urte hurrenetan iten zituen festa horiek faltan botatzen zituzten, eta ea noiz egingo genuen eta orduan erabaki genuen, udazken honetan bat egitea, 2025ko festa horretarako motorrak berotzeko. Ikusentzuleok Zarpai bandarekin gaurko agurra, bihar arte.